Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaur kontan Eneko Azparren dugu gure artean. Duela urte bat eta gutxi ere gure artean egon zen, Superazit proiektua aurkezten, baina gaur bertze proiektu batekin dator eta aipatu digunez nahiko diferentea dena. Baina hoberena izango da berarekin hitz egin eta berak kontatzea. Kaixo Eneko, zer moduz? Arratsaldeon, oso ongi eta zu, Amaia. Ongi. Konta iguzu apurtxo bat, Eneko, zein da gaur ekartzen diguzun proiektu berria? Bueno, hau da, nik konposatu ditudan 8 musikalanez osatuta egongo den diska bat, ezta? Eta pixkat hainbat estilotako musikalan desberdinak egongo dira, eta baita musika tresna desberdinak izango ditugu bertan, bai? Osotara 8 musikalan, nahiko desberdinak, eta hori, batez ere, hasi naiz pixkat proiektu hau aurrera emateko, crowdfunding deitzen den kanpaina bat martxan jarri dut, ez? Pixkat, proiektuak aurrera egiteko asmoz. Aipatzen zenidan elkarrizketan hasi aurretik, Superazit proiektuarekiko oso ezberdina dela Elements proiektua, zer ezberdintzen du proiektu bat bertzetik? Beira, Superazit taldea da, pixka funky musikan oinarrituriko talde bat, eta bat eragin ere jasotzen dugu, rockaren, raparen eta soularen eta hainbat estilotako eraginak. Hau pixkat, zaiteke, musika klasiko munduko kakotzen artean beti ere, klasiko deitzen den horretan, estilo asko daude ez. Ordan eri pixkat, musika klasikoko zerbait dela esan dezakegu ez. Eta proiektu horretan parte hartuko dute Pamplonesan jotzen duten kide, Gasteizko bandan jotzen duten beste kide batzuk, baita ere RTVren orkestrako beste musikari batzuk, eta baita Goi Maia Kontserbatorioan eta Nafarroako hainbat musika eskoletako hainbat irakaslek ere, beraz, ez dute edozein pertsona fitxatu bezik, eta alde batetik lagun ditudan, baina baita musikari bikainak diren hainbat pertsona fitxatu ditut, esateagatik, proiektu hau aurrera emateko. Zure proiektua ulertzeko zertan zabiltzan ere ulertu behar da, ez? Hau da, konposizio ikasketak egiten zabiltza, ez da? Hori da, izan daiteke urten ala datorren urtean bukatzea, eta hori, ikasgai batzuk, 5 ikasgai eta karrera bukaerako lana geratzen zait amaitzeko. Eta hau da, pixkat, urte hauetan ikasi ditudan, teknika, estilo, pixkat, praktikan jartzeko modu bat, ez? Eta gero, ere realitatera horbitzeko, askotan, gauza asko konposatzen ditugu, baina hor geratzen dira, partitura hor geratzen da, eta gero ez du inor jotzen. Orduan, oso garrantzitsua iruditzen zitzaidan, proiektu hau aurrera ematea, horrexegatik, jendeak ezagutzeko zer egiten duen, ez geratzeko, ze partiturak egiten dituen, honek konposizioa ikasten du, baina ez dakigu zer egiten duen, ez? Zena nik uste hori garrantzitsua dela, ez? Erdan alde batetik ideia da, diska hau aurrera eramatea, baina nahi izan ez gero ere, aurkezpen kontzertu bat egitea ere, ezta? Konposatzaileek eta baita zuzendariek ere, musikarekiko hurbiltasun oso handia behar duzue, ze zuen buruan instrumentu bat baino gehiago entzuten dituzu ez, konposatzerako orduan eta orden bat ematen diozue. Imaginatzen dut gure entzuletako askok oso urruti sentituko dutela konposizioaren ikasketa zer egiten da, edo nola laburtuko zenuke apur bat zuk ikasitakoa? Laburtzea, hola, segundu batzuten ikasiteko guztia zaila ez. Batez ere ikasten duguna da karrezaz, azkenean musikan aditzen den orok konposatu dezake. Hobeto, okerrago, gauza konplexuagoak, sinpleagoak, luzeagoak, motzagoak. Azkenean ikasten duguna da pixkat ordenatzen egiten duguna, ez? Zer kontutarutu dugu, zer nolako egitura eman diogun sortu bat dugunari. Ez bakarrik pentsatu melodia eta harmonia, badago ere ritmoa, badaude kontzeptu guzti horiek pixkat batez ere nola ongi ordenatu. Eta gero baita ere musikaren historiaren garai bakoitzean, erabili diren teknikak, erabili izan diren gauza. Pixkat aztertu egin dena,
eta ikusi zer egin dezakegun, musika dauzkan elementu guztiekin. Zu, ze instrumentutatik abiatu zinen kontserbatorioko lan hauetan sartzeko? Nik tromboia jotzen dut, bai, eta hori, nik nire musika ikasketak, Nafarroako Goi Maila Kontserbatorioan egin nituen, eta gero, Parisera jo nintzen ere ikasketak zabaltzera, han 5 urte pasa nituen, eta beti izan dut, konposatzeko grina, ez? Eta orduan ez neukan oso garbi konposizio karrera egin ala ez, baina azkenean, esan nuen, orain egiten ez badut, ez dut inoiz egin du, jarriko naiz eta. Karo, ja lanean ari nintzen, hainbat musika eskolatan, baditzen ditute Baiozeko, hainbat orkestretan, bandetan, eta, nik ikusten nuen pixkat, ez dakit esan beldurra edo, agian denbora nahikorik ez izatea, ez, dena batera egiteko, lana eta ikasketak egiteko. Baina esan nuen, ikusten badute zinezkoa dela, edozein momentutan utz daiteke, ez? Baina ikusi nuen, esfortzu handiarekin hori bai, baina bi gauzak egin ahal izan ditu dela. Hasiera batean zure konposizioa lotuago zegoen haizezko instrumentutara edo zabaldu zinen segituan beste instrumentu mota batzuetara? Azkenean kontua da, konposatzen hasten zarenean, bai, pixkat ezagutzen duzunera, ez, mugatzen zara, ez, kontua da, poliki-poliki, pixkat, ezakit, zirrara edo izatea, ezakit nola esan, ez, bilatzea zure, nolabait zure konfort zonaldetik irtetea, ez, eta beste musika tresna batzuk jotzen duen jenderekin elkartu, eta pixkat, galdetu ez hau egin daiteke, hau ezin daiteke egin. Gerotaz hitz egiten duten liburuak, ez, eta, horiek ikasten ditugu, kontserbatorioa, baina azkenean gero, komeni da, ez, musika tresna bakoitza jotzen duen jendearekin, egotea, ikusteko, idatzi duzuna posible den, ezin posible, agian egin duzuna posible da, baina oso zaila da, eta agian efektu berdina lortzeko beste era errazago batetan egin daiteke, ordan gauza guzti horiek ikasteko ongi dago liburuetan begiratzea, baina batez ere, garrantzitsuena da, jendearekin egotea, ez, eta zuzenean galdetzea. Badago instrumenturen bat edo instrumentu talderen bat bereziki zirrara sortu dizuna edo deskubritu duzuna, instrumentu hauekin egin daiteke edo iritsi gaitezke beste leku batzutara? Nik uste guztiekin, ez? Azkenean, kontua da, aztertzea ikustea zer egin daiteken. Adibidez, piano bezaleko musika tresna batetan, ez? Gauza asko egin daitezke, baina pianoaren sokeen barruan gauzak egiten. Adibidez, ez? Tromboiarekin, tutu bat ateratzen baduzu, beste soinu desberdin bat ateratzen da, ez daki nola putz egiten baduzu, holako soinu bat ateratzen da, ez hori. Egia esan musika tresna guztiekin nolako unibertso handi bat dago, eta gauza asko atera daitezke. Ez nuke esango bereziki musika tresnaren bat edo talderen bat. Ez, nik uste guztietan badagoela mundu, ez dakit, soinu unibertso handi bat aztertzeko eta lantzeko. Eta zure Elements mundu txiki horretan, ze instrumentu topatuko ditugu? Lan egin dut lau musika tresna talderekin, ez? Azkenean, pixkat, elementzen filosofia edo da hori, elementuak, ez? Aintzinaroan zeuden lau elementu horiek, ez? Airea, sua, lurra eta ura, ez? Hori ere musikara eraman daiteke. Musikaren elementu nagusiak dira, melodia, harmonia, erritmoa eta timbrea, ez? Eta baita, badaude musika tresna taldeak, nik lau aukeratu ditutera, eta alde batetik dago haize metala, eta entzun nahi izango ditugu trompetak eta tromboiak, beste alde batetik haize egurra, eta entzungo ditugu musika tresnak izango dira flauta eta klarinetea, bestalde soka alari musika tresnak, eta hemen biolontxeloa izango dugu entzungai, eta azkenean teklazko musika tresna artean pianoa. Lau talde horiek izango ditugu. Alde batetik, egongo dira bi gauza pianorako, beste gauza bat klarinet hirukoterako, beste bat tromboi laukoterako, gero tromboi eta trompetarako, flauta eta pianorako, eta azkenekoa tromboi eta pianorako.
bizkat orduan denetarik, ez, entzun izango dugu. Eta diska horretan zure papera zuzendariarena izan da, zu ere musikari bezala aritu zara diskan bertan? Ez dut grabatuko, azkenean lan izugarria da, guztiak, jende guztiak koordinatzea, partiturak bidaltzea, entsaioak antolatzea, gero grabaketa saioak antolatzea, pixkat zaila izan da, ez? Gainera, gaur egun orain bizi dugun egoera honetan, ez da erraza, ezin gara edozein tokitan elkartu, ez? Baina azkenean, lan handiarekin, lortu dugu dena antolatzea. Bai, orduan, agian beste proiektu batetan, jende gutxiagoarekin izango den beste diska proiektu batetan, izan daiteke nik ere jotzea. Segurazki, buruan daukat, baina honetan oso pixkatzen, ja lan gehiagitan sartzea, ez? Gero orain ere, crowdfunding antolatzea ere, lan suposatzen du, eta bai, azkenean, gauza asko dira. Ja, garabaketan sartuko banitz, Eta crowdfundingaren helburua kasu honetan zein litzateke? Crowdfundinga, badauden bat, elkarte edo crowdfundingen aritzen direnak. Ez nik egin dut, Berkami deitzen den elkarte baten bitartez. Eta hemen kontua da, zuk aurkezten direzu, zer nahi duzun, ez? Batez ere, sorkuntza proiektutan aritzen dira, batez ere arte munduko gauzetan, baina, baita zientzia munduko gauzak ere aurkezten dira, Eta, batez ere, pixka laburtzagatik, ez? Musika, diska grabatzeko proiektuetan, batez ere egiten dena da, jendeak, zuk aurkezten zuez, nik aurkeztu nuen azten diska grabatu eta diska kopiak ekoiztu, ez? Hori zen nire helburua. Orduan, diru helburu bat jartzen duzu, eta nahi duenak, dirua jar dezake, eta horren truke, jaso dezake, sari bat. Normalean, kasu honetan bezala, jartzen den diruaren truke, diska jasotzen duzu, ez? Badaude hainbat aukera, babesle izateko aukera, eta baina labur bilduz, kontua da, zuk aldez aurretik, diska erosten duzula, ez? Eta orduan, era horretan, proiektu antolatzen duenak, aldez horretik, finantzazioa dauka, proiektua aurrera eraman ahal izateko, lasaitasun handiz. Eta, gero, jendeak jasotzen du diska. Orduan, etorkizun batean, diska eskuartean edukitzeko aukera izango dugu, ezta? Hori da, espero du laster izatea, hori da. Eta zuri diruz lagundu nahi zaituenak, ze aukera ditu horretarako? Begira, orduan, Berkamik bauka webgune bat, hori irurukoitz.berkami.com, hori Berkami V-takaz idatzita. Orduan, bertan sartuta, Elements proiektua bilatu, eta sartzen denak, topatuko du, azalpen horri alde bat, ez? Bertan, entzena bideo bat, pixkat labur bilduz, nortzuk parte hartuko duten, eta pixka nola lagundu, eta badago ere testu bat, ez? Ongi azalduz, zer egin behar den. Eta hor bertan, aukera dago, diska hau aldez aurretik erosteko. Eta gaur egun nola ikusten duzu musika klasikoa edo pixkat zure proiektu hurbiltzen den alor hori, nola ikusten duzu bizi duela eguneroko gizarteak kontsumitzen dute gaur egungo gazteek, helduek, zuk produzitzen duzun musika edo honen antzekoa, edo nola ikusten duzu alde hortatik? Esan, ez dut azterketa soziologikorik egin honen ingurua, baina, esaten da, ez dakit, musika klasikoko mundua zahartzen ari dela, ez da, kostatzen dela badian belaunaldi berriak musika klasikoaren gana hurbiltzea, hori bintzat esaten da, ez dakit gero, ikusi beharko litzateke askotan, gauza asko esaten dira, eta datuak ikusi beharko litzateke, ez? Nik uste batez ere aldatu dena, orokorrean musika eta gauza asko kontsumitzeko moduak, ez? Lehen, diska bat entzuteko modu bakarra duela 20 urte, zen, diska erosi. Ez zegoen iaia besterik, ez? Edo, ez zegoen beste iaia modurik, irratian entzun zenezake, denborarekin, sortzen da, aukera dago, zure bideoa interneten jartzeko, sortzen dira, zure musika jartzeko, interneten bidez hor egoteko, orduan, disken mundua, pixkat, jainbera joan zen, ez? Azkenean, ez dakit, nik uste, nik egia esan ez dakit,
alde horretatik zer esan, ez? Nik azkenean, beti, era guztetako musika entzun izan dudanez, ez dakit nola esan, ez? Baina azkenean nik beti, interesatu nau musika klasikoak, interesatu nau rock mundua, interesatu izan nau, funkia, interesatu izan nau, new age-a, salsa, bachata, ez dakit, izugarri gustoko du Juan Luis Guerra, Michael Field, Tchaikovsky, ez dakit, orduan. Ez dakit, gero, orokorrean jendeak, izaten du, ez, estilo bat gustokoago, beste bat, nik ez dakit. Galdetzen da ez zein den gustoko dudan estiloa, ezingo nuke erantzun zehatz bat eman, ez? Nik azkenean, garbi daukana da musika dudala gustoko, ez? Eta nik uste estilo guztietatik asko ikasten dela. Asko ikasi dut jazz musikaren gandik, asko ikasi dut Superazit taldeko bestekideen gandik, asko ikasi dut musika klasiko munduko hainbat musikarien gandik. Nik uste azkenean, musikari izan nahi baduzu, edozein musikari honen gandik, asko ikas dezakezula. Zure kasuan profesional askorekin egin duzu lan proiektu hau aurrera atera alizateko eta eraman alizateko. Esperientzia nolakoa izan da, gustatu zaizu beste profesional batzukin lan egitea eta kasu honetan bagian argibide batzuk ematea, ez? Zure konposaketak atera daitezen? Bai, batez arraroena izan da, proiektu honetan grabatu behar du nire irakasle izan dalko tromoi jotzaile bat. Eta oso arraro izan da, berarekin egotea eta esatea, hau horrela egin, pixkat arraro setitun ez, bai, normalean bere izaten da, nire izaten dena, hau horrela, eta, ni orain esatea, ez, hau horrela, pixkat arraro izan da, ez. Ez, baina, esperientzia osoena, ez, batez ere, hainbat musika tresna desberdinekin dan egitea, ez, eta ikustea, agian buruan daukazu gauza bat, eta pentsatzen duzu agian zaila izango dela, eta, eskatzen diozu eta egiten dute, ez, esan oso esperientzia. Batez ere, esan dudan bezala, musikari onak izateaz gain, oso lagun ditut, konfiantza dago gauzak esateko, eta egia esan oso gustora naiz lanean bereekin. Oraindik beste batzuekin entsaiatzea geratzen zait, eta prozesu guztia egitea, baina orain arte egindakoarekin oso pozik egia esan bai. Jende oso prest dago lan egiteko. Batez ere, batek baino gehiago komentatu ditez, oraingo egoerarekin zailagoa da kontzertuak egitea, orduan esan prest daude proiektuak egiteko, gauzak egiteko, eta oso gustora hartu dute denek proiekt proposamena. Etorkizun hurbilean ikusten duzu kontzertuak egiteko aukera, diskan zentratuko zarete? Bai, asmoa da aurkezpen kontzertu bat egitea. Gero kontzertu gira bat edo olako zerbait egitea zaila ez azkenean, jende askori azkenean 15 musikari dira, talde desberdinak dira, ez azkenean ez da talde zehatz batentzat idatziriko diska oso bat, ez azkenean abestia, obra bakoitza desberdina da, ez talde desberdin batek egiten du. Orduan, musikari guztiak berain ez dute elkar ezagutzen guztien artean, ez orduan, gaina batzuk Madrilen bizi dira, beste bat Parisen bizi da, eta beste bat Londresen bizi da, orduan, ez litzateke erraza izango, olako gira bat edo kontzertu ziklo bat egitea, baina bai asmoa dela, aurkezpen kontzertu bat egitea, ez? Gero asko egiten da, musika kakotzen artean klasiko mundu honetan, ez behin partitura prest dagoenean, eskuragarri, edozeinek jotzeko, ez orduan, badaude tromboi laukote asko, orduan, beste tromboi laukote batek, diska honetarako konposatu da, tromboi laukote hau jo nahi izango balu, hori izango luke eskuragarri, partitura, hori jotzeko. Ea aukera dugun Leister zuen diskoa argitaratu da ikusteko eta musika hortaz gozatzeko. Plazerra izan da eneko, gure artean edukitzea. Esker, niretzat ere, bai. Eta espero ezagun hemendik gutxira bertze proiektu berri batzukin edo honen segidarekin zurekin egoteko aukera edukitzea. Bai, espero hori bi gauzak, proiektu honen segidaz hitz egitea, horrek esaneko luke proiektuak aurrera egin duela. Eta, animatzu du jendea, Berkamiren horri aldera webgunera sartzeko, eta, niztenez gero, diska erosteko horrela, diska ezateaz gain, proiektu honek aurrera egitera lagunduko luke. Eta, espero dut hemen gehiagotan egotea, beste proiektu batzuk ere aurkezteko. Beste bat arteeneko eta egun ona pasa.
Bale, berdin, eta mila esker. Bertze bat arte. Agur, bai.